hasiko gara. Arratsalde guztioi, eta mila esker gaur hona etortzearren. Guretzat plazerra da gaur aurkeztuko dugun lan hau zuei lehen eskutik aurkeztu ahal izatea. Azken hilabete luzetan ondu dugun lan bada, harreman asko izan ditugu enpresa munduko jendearekin, eragile ekonomiko askotarikoekin, analisi eta azterketa asko partekatu ditugu eta eztabaidak ere izan ditugu jende askorekin, eta guzti horren guztiaren emaitza da dokumentu honetan pixka jaso duguna. Dokumentazio asko sortu da eta askotariko analisiak egin dira, sektorialak, maila ezberdinetakoak, eta dokumentu honetara eskuartean daukazun dokumentu honetara ekarri duguna laburpen bat, da guzti horren laburpen bat. Saiatu gara sintesi lan bat egiten, ahalik eta modu ordenatuenean jartzeko eskuartean pixka darabilgun politika industrialaren eta enpresa ereduaren inguruko proposamena. Gaurko hitzartzea euskaraz egingo dugu. Eskuartean daukazun dokumentua gaztelerazko bertsioa da eta aurkezpena ere gazteleraz egongo da, euskaraz jarraitzeko zaitasunak norbaitek baldin baditu, aurkezpena jarraitu ahal izateko. Orain dela urtebete gutxi asko, Euskalduna Jauregi honetan bertan aurkeztu genuen Euskal Eredua proposamena. Orduko hartan, Euskal Eredua proposamenean, herri honen egoeraren inguruko analisi orokor bat egiten genuen. Eta esaten genuen aldaketa aro baten gaudela, aldaketa oso sakonak eta oso munta handiko aldaketa bat ozela eta oso azkar, eta herri hau ez zegoela ondo, edo ez goazela norabide honean. Herri adirazle desente daudela esaten digutenak aldaketa aro hontan ez gaudela ondo eta norabide aldaketa bat beharrezkoa dela. Anbizio kolektiboa berreskuratu behar dela eta herri honek etorkizuneko egitasmo bat izango badu, halako ziurgabetasun garai hauetan, behar duela norabide aldaketa bat, behar dituela konponbide berriak, behar dituela gehiengo berriak, eta behar dituela lidergo berriak ere. Euskal Eredua proposamen hortan badago kontzeptu gako bat, eta hori burujabetza estrategikoa da, eta bada nolabait gaur ona gakartzan kontzeptu bat. Esaten genuen orduan, halako ziurgabetasun egoera batean, herri honek behar dituela gutxieneko autosufizientzia maila batzuk esparru estrategiko batzuetan. Horietako bat energia da, beste bat elikadura, eta baita ere industriaren arloan, gaur landuko dugun arlo honetan ere. Gutxieneko oinarririk gabe oso zaurgarriak izango gara datorren mundu honetan, krisi garai hauetan, eta industriari bagagozkio beharrezkoa zaigu lurraldean errotutako balio erantzi altuko ehun industrial bat. Hori da beraz gaurko gaia. Aurkezpen hau Iker Casanova eta bion artean egingo dugu. Ni Peio Txandino naiz, EH Bilduko programa arduena. Iker Casanovak berak landu ditu gai hauek azkenengo urteetan industriari lotutako gaiak Eusko Legebiltzarrean. Arratsaldeon, Iker. Arratsaldeon. Eta besterik gabe, ekingo dio gaurko aurkezpen honi. Nire partetik ere agurtzea, eskertzea hemen egotea, etorri zana, eta, espero dugu saio hau emankorra izatea, eta gainera gauza puntuala ez izatea. Dagoeneko zuetariko gehienekin harremanak izan ditugu, etorkizunean harreman horietan sakontzea nahiko genuke, eta hau izatea beraz elkarrizketa horretako mugarri bat. Txandatako gara aurkezpenean, Peio hasiera emango dio gaurko muinari, eta ni eseriko nez, usten diot berari hitza. Hauxe da aurkezpenaren gidoia. 4 atal nagusitan bereizi dugu aurkezpen hau. Lehengo eta behin, zergaitik orain, zergaitik uste dugun momentua dela eztabaida hau indar berriz mahaigaineratzeko. Gero ikusiko dugunez, azkenengo 8 urtetan, foro instituzional ezberdinetan landu ditu gai hauek, eta rekurrentea izan da gai hau, eta
Noski hemen industria tradizio luzeko herrialde bagara eta industria politika askotarikoak eta garatu dira hamarkada luzetan, baina zergaitik uste dugun hau dela momentua eztabaida hau, industria politika eta enpresa ereduaren eztabaida hau indar berriz momentu honetan maingainenatzeko. Horren inguruan hitz egingo dugu lehenengo blokean. Bigarren blokean saiatuko gara azaltzen zer ulertzen dugun guk industria politikaz. Ze industria politika gauza asko izan daiteke edo modu askotara ulertu daiteke eta ulertzen da izan ere. Hirugarren bloke baten saiatuko gara azaltzen guk gure ikuspegiz industria politikak zer izan behar duen. Guk industria politika ekintzailea edo deitu dugun hori zer den edo bere ezaugarri nagusia zeintzu diren eta ze interbentzio hildo planteatzen ditugun Euskal Herrirako datozen urteetan. Eta laugarren bloke baten saiatuko gara konzeptualizatzen, edo egin dugun konzeptualizazio hori azaltzen. Euskal enpresa ereduaren inguruan bazalpenak emango ditugu. Guk nola ulertzen dugun enpresa eta enpresak politikarekin eta instituzio publikoekin izan barreko harremanak. Zergaitik orain, bizka planteatzeko orduan, hiru arrazoi nagusi ikusten ditugu, eztabaida hau industria politikaren eta enpresa ereduarena momentu hontan eztabaida politikoaren erdigunera ekartzeko. Lehenik eta lehen badago politika ekonomikoaren inguruko eztabaida bat, maila globalean, mundu mailan eta Europar testu inguruan ere bai, eta eztabaida hortan industria politika erdigunean dago, gero ikusiko dugunez. Beraz, erdigunean dago, nolabait, jarraitu beharreko politika ekonomikoaren inguruko eztabaidaren erdigunean dago momentu honetan industria politika. Bigarrenik, Euskal ekonomiaren eta zehazki Euskal industriaren argazki bat daukagu eskuartean, analisi bat, eta analisi horrek esaten diguna da, badaudela hainbat zantzu kezkatzeko modukoak. Badaudela hainbat tendentzia kezkagarriak eta beraz erreakzio baten beharra badagoela. Hori da bigarren arrazoia. Eta hirugarrena litzateke, azken urteetan, foro ezberdinetan, parlamentuetan nagusiki, bai Nafarroko parlamentuan eta bai Erkidego autonomikoko parlamentuetan izandako eztabaida ezberdinetan, gertaera desberdinen inguruko eztabaidetan edo plan estrategiko ezberdinen inguruko eztabaidetan, gure iritziz, gure balorazioa da, inertziek bizi gaituztela eta inertzia horiek apurtzeko momentua dela. Eta horregaitik ere uste dugu beharrezkoa dela eztabaida hau indar berriz mahaigaineratzea. Lehengo arrazoiari erreparatuz. Esan du, politika ekonomikoaren inguruko eztabaida orokor badago eta Europar testu inguruan ere badago eztabaida bat, ez? Batetik badago inflazioari aurre egiteko eskaria mugatzera bideratutako politika monetario baten apustua. Estatu Batutako Erreserba Federalak hasi zuen eta gutxi asko munduko herrialde aberatsenetako banku zentralek eutsi diote ildo horri. Nolabait demanda gutxitzera, eskariak gutxitzera bideratutako politika ekonomiko bat, politika monetario espansiboaren bukaera edo ekarri duena. Horrekin batera, berriki jakinda Europar Batzordeak erabaki duela austeritate politikak ditutako neurri fiskal horiek bertan bera utzi zituen klausula eskape delako hori ere bertan bera ustea. COVID pandemian eta COVID krisiaren ondorioz erabaki batzuk hartu ziren eta erabaki horiek behin-behinekoak ziren erabaki horiek bertan bera usteko erabakia hartu berri da, nolabait austeritate politiken itzultze bat ere badago, naiz eta eztabaida bat egon den Europar Batzordean, klausula eskape hori indargabetu ala ez, eta indargabetzeko kasuetan, indargabetzeko kasuan, nola indargabetu zein plazotan eta horrek ze ondorio izango lituzken jakinda 2008ko politika ekonomikoak ze ondorio izan zituen eta ikasgai horiek mahai gainean daudela. Eta bestetik badaude, argiki, austeritate politikak berrezarri behar diela esatu duten ahotsak, ez? Nolabait, gastu publikoa murriztu behar dela, defizita murriztu behar dela, eta hori ezinbesteko baldintza dela edozein politika ekonomiko planteatzerako orduan. Ahots horiek badaude. Eta esango genuke erdigunean daudela, hartzen ari diren neurri gehienak norabide hortan ari direlako hartzen azken aldian. Bai mundu baian eta bai esan bezala Europar testu inguruan. Baina horrekin batera badaude beste ahots batzuk ere. Eta beste ahots horiek esatu dutena da, garaiko erronka sozialei aurre egiteko austeritate politikak ez dutela balio,
badauzkagula 2008 martxan jarritako politika horien emaitzak ezagutzen ditugula. Sufrimendu sozial handi bat eragin dutela, baina hortaz gain ez dutela balio izan ekonomia dinamizatzeko. Eta aldaketa aro handi baten gaudela, transformazio produktibo handi bat gertatuko dela eta oso abiadura azkarrean, transizio energetikoa tarteko, digitalizazioa tarteko eta bar, eta horrek eskatzen duela industria politika handi nahi bat. Eta beraz hori ezin daitekeela egin austeritate agenda batekin. Ahots horiek ere badaude. So the kind of austerity wave that we have here created massive problems, first of all, in the social fabric. Again, I live in London, where we had a huge wave of knife crime, not by chance. If you defund all the social fabric, youth services, public libraries, after-school clubs, mental health services, you get all sorts of social problems, which, by the way, are even bad for the economy. It costs more to pick up the mess later than to actually finance the good stuff, right? Just like with climate change, Nick Stern's report, the cost of inaction is greater than the cost of action. Well, it costs less to educate someone than to imprison them, right? So a lot of what austerity did, so cuts in public services, was not only just create a tragic situation for so many families and young people, and it was a human tragedy, I think, in terms of the lack of services that foster well-being, but it was also bad for the economy. Eta ez dira soilik ahots akademikoak. Geroz eta gehiago entzuten dira, edo esango nuke mendebaldeko gobernu gutxi egongo direla berrindustrializazioa, autonomia industriala edo soberania produktiboa bezalako kontzeptuak aldarrikatzen ez dituztenak. Beraz, bigarren ahots honek esaten du transformazio produktibo handi batera goazela eta horrek eskatzen duela industria politika bat eta horrek eskatzen duela estatuaren, sektore publikoaren edo administrazioaren esku hartze argi bat. Bigarren arrazoia, nolabait industria politikaren eztabaida eta enpresa ereduaren eztabaida erdigunea ekartzeko, litzateke euskal ekonomiaren inguruan eta zehazki euskal industriaren egoeraren inguruan egiten dugun diagnosia. Lehen esan bezala, badaudelako hainbat elementu diagnosi hortan, esaten digutenak, kezkatzeko arrazoiak badauzkagula. Eta indargune batzu badauzkagula, aukerak ere badauzkagula, baina ahulguneak ere bai eta mehatxuak ere bai. Analisi DAFO hontan edo AMIA matrizio hontan jasotzen den analisia, dokumentuan bertan dago jasota, AMIA matrizio honek laburtzen du, sintetizatzen du diagnosi hori. Ez dugu goiti bera hemen analisi hori errepikatuko, baina bai nahiko genuke zuekin zertzelada batzuk partekatu. Lehenik eta behin, gure industriaren perfil nagusia manufaktura klasikoa da, siderurgia, motordun ibilgailuen fabrikazioa, makineria eta ekipoak, energia eta hornidura, gure profil produktiboa nahiko tradizionala da. Zerbitzu aurreratuen garapena eskasa duena. Enpresen dimensioari dagokionez, gure sektore nagusietan enpresa oso txikiak dira nagusi, erreferente nagusiak izan daitezkenak ere, CAF, Irizar, Tubacex, Vidrala, Orona, Ederland Taldea, Veolia, Danobat Group, Sener eta bar, oso txikiak dira beraien lehiakide diren aktore globalekin konparatuta. Bertako enpresa handiena dira, tamainaz, baina beraien lehiakide globalekin konparatuta oso tamaina txikia dute. Maila teknologiko basu eta ertain basuko sektoretan operatzen dute, enpresak asko dira, operatzen duten enpresak asko dira gure ehun produktiboan, horrek dakarren zaurgarritasunarekin. Gurea espazio ekonomiko txikia da, baliabide humano eta monetario urrikoa, eta horregatik da hain importantea ahal dela behintzat non egon eta non ez erabakitzea. Hau da, espezializazioaren alde egitea eta gure artean kolaboratzea. Eta baita ere nazioarteko beste enpresa batzuekin kolaboratzen jakitzea. Demografiari dagokionez, esaten da 15.000 persona gutxiago izango direla lan merkatuan urtero, eta horrek aberastasuna sortzeko daukagun gaitasuna baldintzatu dezakela. Hor teknologiaren garapenak, nolait hori konpentsatu dezake, produktibitatearen gorakada bat edo areagotze bat ekar dezakelako, eta hor sartuko litzateke baita ere beste aldagai bat, eta lanaren edo enpleguaren banaketa, azken aldian, indarra hartzen ari den eztabaida.
Euskal Herrian dugun kultura industriala ondo baloratzen da, naiz eta konpromisoaren apaltze bat antzematen den, eta lan industrialak gizartean duen erakargarritasuna erasanda edo ahulduta ere ikusten den. Testuinguru disruptibo honetan arazoak ere badauzkagu, tendentzia berriei begirako formazio falta, iraungitako enpresa ereduak, eta, adibidez, langile kualifikatuak aurkitzeko zailtasunak ere bai. EAEko enpresa industrial handienen artean, 6 baino ezin daitezke konsideratu errealki erabakimen lokalekoak, 6 horietatik 5 ekonomia sozialaren bueltakoak lirateke, eta beste 4 konsideratu daitezke lotura nabarmen bat edo badaukaten enpresa bezala, dela ikerketa garapeneko programen edo estrategien bidez, eta bar. Gainontzeko 50% korporazio globalen planta produktiboak dira finean. Nafarroan erabakimen hau are txikiagoa da, 10 enpresa handienen artean soilik 2 konsideratu bai daitezke enpresa errotuak. Eta analisi honetatik ateratzen den ondorioetako bat izan daiteke Euskal Industria egun produktiboa dela, izan badela, baina testuinguru berrira egokitzen ez bagara, arriskua daukagula margina aspirazional propiorik gabeko erregio bat izateko Europar testuinguruan. Eta zehazki analisi hontan badaude azpimarra merezi duten joera batzuk. Eta azpimarra egin nahi dugu ehun industrialaren galera bat bizitzen ari garela, ehun industrialaren deserrotze bat ere gertatzen ari dela, eta enpresa estrategikoak galdu ditugula, edo enpresa traktoreak galdu ditugula sektore estrategikoetan. Eta analisi hau da pixkat orain Ikerrek sakonduko duena. Arratsaldeon berriro. Bueno, Peiok esaten zuen moduan, orain azterketa hau eta dokumentua aurkeztearen arrazoiak ezberdinak dira, baina 3 aipatu ditu, lehenengoz eta behin eztabaida industria politikaren inguruan bolo-bolo dabilela mundu mailan, eta bigarrena gure ekonomian eta gure industrian kezkatzeko zantzuak detektatzen ari garela, ez? Egia da, orain aurkeztuko dizkizuegun taulak zailak dira, ikusteko egingo dizuet laburpen bat, baina uste dut hor jasotzen diren datu nagusiak oso esanguratsuak direla eta berresten duela esandakoa, kezkatzeko zantzuak baditugula. Lehenengo taulan, 2 zutabe hauetan ikusten dugu alde batetik, zein den EAEren kokapena barne produktu gordinari dagokienez, Europako zailkapen batean. Hor, erditik gaude, baina bataz bestekoaren gainetik. Egia da, azken urteotan posizioak galdu ditugula, baina oraindik posizio relatibo nahiko onargarria daukagula, nahiz eta joera negatiboa izan. Baina, barne produktu gordinak esaten badigu ekonomia bat nola dagoen momentu zehatz batean, nik esango nuke ikerkuntza eta garapenean egiten den inbertsioak esaten digula ekonomia hori non egongo den etorkizunean. Eta horregatik, barne produktuen gordinaren inbertsioa edo datua, baino kezkagarriagoa iruditzen zaigu posizioak galtzen ari garela, galdu ditugula ikerkuntza eta garapenari dagokinez. Badakigu gure industria lehiatzen duela mundu globalizatu batean, badakigu kosten bidez ez garela lehiakorrak, ez dugu izan nahi, eta badakigu gure industriaren apostua pasatu behar dela osagai teknologiko altuko produktu bat eskaintzeagatik. Baina, azken urteotan, estankatuta gaude, garai batean Europar batasunaren batazbestekoaren gainetik kokatu ginen, baina posizioak galdu ditugu eta gaurkoz EAEk egiten duen inbertsioa ikerkuntza eta garapenean Europaren batazbestekoaren azpitik dago. Eta hori ez da gurekin parekagarriak diren edo lehiakiak diren eskualdekin konparatuta. Hori da batazbesteko osoarekin. Eta horregatik iruditzen zaigu oso kezkagarria 2% horren inguruan, barne produktu gordinaren 2% inguruan ataskatuta egotea ikerkuntzat eta garapenari dagokionez. Ondorio, orain, 3 taula ezberdin aurkeztuko dizuegu, oso ondorio antzekoak ateratzen dira batzuk, ezagutuko dituzu ondo taula hauek, orkestrak egindakoa direlake, batzuk parte hartu izan duzuelako honen elaborazioan, baina hemen
egiten da konparazioa Europako hiru ataletan. Alde batetik, Europako eskualde guztiekin, beste aldetik, parametro batzuen arabera gurekin parekagarria diren beste eskualdearekin edo EArekin parekagarriak diren eskualdeekin eta gero eskualde industrializatuarekin. Claro, zer gertatzen da ereduak aukeratzerakoan? Pues badagoela arrisku edo abantaila bat, segun ze eredua aukeratzen duzun. Gure marko mentalean euskaldun gehienontzat liderrak gara politika ekonomikoan, liderrak gara indikadore ekonomikoetan, liderrak gara industrian eta beste hainbat esparrutan. Zergatik inposatu digutelako Espainiako markoa eta Espainiarekiko konparazioa. Eta hor, egia esan, ez gaude gaizki, baina hori alda gure liga, hori izan behar du gure liga, guk uste dugu ezetz. Eta gertatzen dena da, klaro, marko estatalean liderrak izatea ez da zaila, baina juten garenean Europa Ligera edo Champions Ligera konturatzen gara gure emaitzak nahiko ertainakoak direla, nahiko batazbestekoak direla, nahiko gazteraz esaten den moduan del montón direla. Egia da, ez dugu aukera orain banan-banan aztertzeko indikadore guztiak, baina bai, barne produktu gordina per capita, produktibitatea, ikerkuntza eta garapena, eta hor gaude. Baina nik azpimarratuko nintuzke bai hiru tabla hauetan, esan dudan moduan konparatzen gara eskualde guztiekin, eskualde antzekoekin eta eskualde industrialekin, bi elemento importanteak edo atentzioa deitzen dena edo mediokridade horretatik eskapatzen direla. Sentidu positiboan produktibitatea. Askotan esaten da azkemen, absentismo asko dago, eske gehiago lan egin behar dugu, eske ez gara produktiboak, zerbaitetan baldin bagaude goiko posizioetan produktibitatea arloan da. Eta horrek esan edu, hemengo langileen produktibitatea, hau da, bere lanarekin sortzen duten aberastasuna, balioa, handia dela. Eta destakatzen gara beste arlo batean, baina kasu honetan era negatibo batean, langabezia. Agian badaude lotuta bi faktoreak, hau da, aberastasunari dagokionez, hortxe baldin bagaude, baina gure indar produktiboen edo gure langileen zati importante bat ez badugu erabiltzen, horrek esan edu besteek lan egiten dutenek produktibitatea igo behar dutela, konpensatzeko gure indar produktiboen zati handi bat aktibatuta ez egotea. Baina nik esango nuke hiru taula hauetatik ondorioztatu daitekeen bi elementu nagusiak, destakatzen garen bi elementu nagusiak horixek direla. Maila positiboan produktibitatea altua, maila negatiboan langabezi tasa guztiz anomaloa dela. Grafika honetan agertzen dena eta bai urrundik ere bereiztu daitekela, euskal enpresen ehunekoa estatu osoko enpresen kopuruari dagokionez. Ikusiko duzuenez, bi elementu, bi piko edo bi gauza atentzioa ditzen dute. Erdiko pikoa da 2008ko krisian gure ehunekoa igo zen, hau da, euskal enpresak, estatu osoko enpresen kopuruak ehuneko altuagoa izan zuten, segurazki hori izan zen 2008ko krisian euskal ekonomia industriala zenez resilienteagoa izan zelako, eta berez, hor erlatiboki igo ginen, baina gero berreskuratu dugu berantzako joera. Eta ikusten da, euskal enpresak estatu espainoleko ehun produktiboan gero eta kopuru txikiagoa daukatela. Eta ez da soilik enpresa gutxiago dauzkaula, edo relatiboki enpresa edo gure pisua txikiagoa dela. Enpresen kalitateak akotzen artean ere esan dezakegu jaitsi dela. Duela gutxi komunikabidetan entzun dugu berri oso kezkagarri bat, lehenengo aldiz, aspaldiko partez, euskal ekonomian 200.000 persona baino gutxiago daudela, edo 20%, horrek esan edu, 20% baino gutxiago dagoela industrian lanean. Esaten nuen horrek adierazten duela, industriak pisua galdu duela, gure ehun produktiboan, gure barne produktu gordinaren industriaren pisua jaitsi dela, langile kopurua jaitsi dela, eta langileen ehunekoa industria lan egiten duena ere jaitsi duela. Baina horri gehitu behar diogu, hemen taula honetan adierazten den moduan, ikerkuntza eta garapena egiten duten enpresen kopurua ere jaitsi egin dela. Beraz, simplifikatuta esan zago industria eta enpresa gutxiago daukagula eta gainera ikerkuntza eta garapenan inbertsio egiten duten enpresen kopurua kalitatea ere jaitsi dela. Eta horren aurrean, izan dugu erantzun inertziala, erantzun nahiko pasiboa, politika publiko industrialak nahiko eskasak esango nuke. Eta hemen, segurazki, berehala identifikatuko dituzue argazki horietan,
lau mugarri edo lau adibide oso argi esaten ari garenarena. Politika industriala, Jaurlaritzaren politika industrialaren lau mugarri adibide moduan aipatuko ditugunak horren atzean, adibide baino gehiago dira uste dut oso esanguratsua dela honen inguruan gertatutakoa. Siemens Gamesa, Euskaltel, ITP eta La Naval. Hemen nik uste dut porrot historiak direla gure ekonomiaren ikuspuntutik arrazoi ezberdinengatik. Eta hemen gertatu dena aurreikusgarria zen eta are gehiago esango nuke aurreikusita zegoen. Legebiltzarrean eduki ditugun eztabaida ezberdinetan iragarri dugu norabide oso arriskutsuan sartzen ari zirela enpresa hauek eta azkenean zoritxarrez gertatu dena, gertatu behar zuena, gertatuko zela iragarri genuena. Siemens Gamesa, Arantxa Tapiari galdetu genion, balizko fusioa egin zenean, aizu, sailburu Anderea, ez da erreza Siemensekin fusionatzea, hau ez da benetako fusio bat, hemen desoreka oso handia dago, eta azkenean Siemensek erabakiko du bere interesen arabera, eta Gamesaren etorkizuna eta errotzea arriskuan dago. Ezetz esan ziguten eta denok dakigu zer gertatu dan Gamesarekin. Euskaltelen kasuan, hasieratik zuntz optikoaren sarea privatizatu zenetik, esaten genuen oso bide arriskutsua hartzen ari zela. Burtsaratze prozesua eman zenean, iragarri genuen gertatuko zela, gertatuko dena. Prozesu osoan zehar, urratz privatizaziorako eta errotze galeraraino eraman gaituen prozesu osoan zehar, ohartarazi dugu, egoeraren arriskuaz eta Jaurlaritzatik esan zaigu lasai egon, errotzea bermatuta dago, hemen ez da ezer gertatuko eta bakigu gaur egun Euskaltel diluitata dagoela oso handia den holding batean eta gainera jabeak direla inbertsio funtsa atzerritarrak. ITP Aero, zorionez kasu honetan enpresa ez da desagertu eta ez dago egoera larri batean, baina badakizue eskuz pasatu dela eta azkenean bultzada publikoan sortu zena berriro zati bat erostera behartuta egon gara. Hau da, guk enpresa sortzen dugu, enpresa ondo doa, enpresa saltzen da esku pribatuetara eta konturatzen garenean enpresa horren errotze arriskuan egon daitekela erosi behar dugu, dagoeneko garai batean gure esan zeina, noski, askoz garestiagoa eta saiatzeko bermatzen behintzat errotzea. Eta azken adibidea, La Naval. Planifikazio estrategikorik ez dago politika industrialean. Bestela ez genuken galduko gure ontziola handi bakarra. Egia da, ontziolan sektorea Euskal Herrian indartzu dago, baina soilik itsasontzi txiki eta hartainak egiteko. Itsasontzi handiak egiteko azken ontziola La Navala zen. Kudeaketa arazo batengatik gaizki zegoen. Eskaerak bazeuzkan, etorkizuna bazeuzkan, gazeroak egiten zituen, orain bolo-bolo dabilen itsasontzi mota. Eta apostu politikoa egonez gero, La Naval gaur egun irekita egongo zen non eta ezkerraldean, hainbeste behar duen zonalde horretan. Eta azken adibide bat, edo azken gai bat, mahai gainean jarri nahi dugu. Kutxabanken evoluzioa. Badakizue, Kutxabank, banku badela, kutxek sortutakoa, badakigu ere Europak Estatu Espainola zigortu zuela kutxen kudeaketa eskasengatik eta baldintza batzuk betetzera behartu zituen kutxak eta bakigu Kutxabank horren ondorioa badela. Baina gauza gehiago esan daitezke Kutxabanken inguruan. Adibidez, historiako desinbertsiorik prozesurik handiena burutu duela Euskal Herrian. Hau da, zeuzkan parte hartze industrialen kopuru handi bat saldu du. Neurri batean, bai, hori egia da, Europak behartuta, baina beraiek aukeratu dute non desinbertitu eta nun ez. Eta horren ondorioaz adibidez, Gamesaren edo Euskalteleko kasuak izan ditugu, Kutxabank hortik erretiratu delako eta permititu delako gertatu dena. Eta baita ere, pentsatu behar dugu, zerbitzu finantzaroak eskaintzerakoan, Kutxabank bada fundazioen banku bat, bada banku pribatu bat, baina jabeak dira kutxen oinordekoak. Eta beraz, funtzio sozial hori ere txertatu behar dute bere praktikan eta Kutxabank ere lerrokatu behar dute funtzio sozial horrekin. Kasu batzuetan, hiritarroi eskaintzen dizkien zerbitzu finantza zerbitzuetan, beste jarrera diferentzial bat izan da, baina baita ere enpresei ere eskaintzen zaizkien aukeretan eta negozio harremanetan izaera diferentziala izan da. Non dago gaurkoz Kutxabank eta banko arrunta baten arteko ezberdintasuna.
Eta baita ere, finanziazioaz eta errotzez hitz egiten ari bagara, aipatu behar dugu, gure EPSV-tan dagoen potentzialidadea, aktibatu gabeko potentzialidadea, inbertsioak egiteko ekonomia produktiboan eta enpresen errotzea eta indartzea bultzatzeko. Blokera. Eta bigarren blokea da, zeri deritzogun industria politika. Industria politika gauza asko uler daitezke, ez? Lehenik eta behin izango dugu, industria politikaren aldeko ahotsak gero eta gehiago direla. Lehenago esan dugu industria politika dagoela eztabaida ekonomikoaren erdigunean, ez? Edo momentu honetan badagoela disputa bat zen norabide hartu eta norabide hori edo bide gurutze hortan industria politika erdigunean dagoela. Baina geroz eta gehiago, eta ez ja soilik ahots akademikoak, edo ez ja bakarrik ikuspegi ideologiko batetik, baizik eta bat ere heterodoxoak izateko fama ez daukaten estamentu ofizialetatik iristen ari dira industria politika vertikalen aldeko diskursoak eta proposamenak. Eta hemen bi dauzkagu, eta oso berriak. Bat, Europar Komisioarena, Europar Batzordearena, eta bestea OCDE-rena. Beraz, badago konsensu bat. Eta konsensu hau ez da beti existitu. Azkenengo urte luzeetan, esango azkenengo hamarkadetan, ez da egon konsensu hori. Eta konsensua da, industria politika sendoak behar direla. Horren kontua da, industria politikaz zer ulertzen duen bakoitzak. Pasaden astean, Bilbon bertan aurkeztu zuten el retorno a la política industrial delako dokumentua, Future Policy Lab delako Madrileko think tank batek osatu duen dokumentua da. Madrilen aurkeztu zuten martxo hasieran eta pasan astean Bilbon bertan. Eta bertan planteatzen da industria politikaren definizio bat guk geure egiten duguna. Esango dugu, balio digula dokumentu hontan egiten den industria politikaren definizioak. Eta hemen esaten da, lehenik eta behin industria politika bate behar du bizio bat, behar du etorkizuneko ikuspegi bat, behar du, erderaz beraiek esan duten bezala, necesita un propósito socioambiental, metas que han de orientar la dirección del desarrollo productivo. Y además debe aspirar a la transformación productiva para la mejora del desempeño económico. Hau da, transformazio produktiboaren beharra agerikoa da, oso abiadura bizian gertatuko da, eta bi faktore dira nagusiak, bat transizio energetikoa da, badatorren edo gainean daukagun transizio energetiko bat, beste matrize energetiko baterako transizio azkar bat gertatzen ari da, eta horrek eraldaketa industrial handi bat eskatzen du. Eta bigarrena da salto teknologikoa. Gertatzen ari den eta datozen urteetan azeleratuko den salto teknologikoa. Ez badakigu transformazio produktiboa gertatuko dela. Transformazio produktibo hori norabidetu nahi bada, horrek industria politika bat eskatzen du, eta industria politikak izan behar du aspirazio hori, transformazio hori norabidetzeko aspirazio hori. Eta hau planteatzeko orduan egiten da, jartzen da premisa bat, mai gainean. Eta hau ere esango genuke gaur daukagun esperientziarekin eta evidentzia ekonomikoarekin nahiko partekatua dela. Eta gazteleraz idatzita horrela dago. El mercado, como sistema de asignación de recursos, es sistemáticamente imperfecto. El mercado no sabe elegir los sectores que a largo plazo pueden aportar más bienestar al país. El Estado debe intervenir, y no de manera puntual, sino de manera continuada. Es necesario un empuje direccional. Hau da, beraiek planteatzen duten industria politikaren definizioa eta esango genuke ados gaudela honekin. When someone says the word entrepreneur or entrepreneurship, what do we think about? We think about risk-taking, we think about innovation, we think about Silicon Valley, we think about venture capital. We definitely don't think about the state. We don't think about civil servants. We don't think about the public sector. Why is that? I think there's a myth, a very big myth about innovation, about where it comes from, who's the entrepreneur. Behind the kind of clunky, bureaucratic, top-down, slow, inertial state versus the creative entrepreneur working in the garage of Silicon Valley. We need to debunk the myth. The ability to move away from these myths about public versus private and to really get our hands dirty
with building the kind of entrepreneurial systems the mission economy is not about the state doing everything. It's not about a top-down institution. It is always going to be about setting up a dynamic public-private partnership with capable, intelligence, knowledge creation. We need new design thinking. I'm Mariana Mazzucato. Esango genuke hemen predikatu denaren justu kontrakoa. Eta hemen sektore estrategiko batzutan azkenengo urtetan egintenaren justu kontrakoa. Dela, industria politikaren ikuspegi hori eta halako ahotsek eta geroz eta gehiago, halako ahotsek indar bereziz maigaineratzen duten planteamentua edo norabidea. Hartuko ditugu bi sektore estrategikoa dienak, eta nik uste dut sektore hauen estrategikotasuna baloratzelako orduan ez dagoela zalantzarik. Lehena, sektore teknologikoa da. Nola geundeken gaur transformazio teknologiko baten, jauzi teknologiko baten atarian, Ibermática edo Euskaltel bezalako enpresetan sektore publikoa posizionamentua balu. Enpresa horiek sortu ziren sektore publikoa bultzatuta. Osatu ziren eta garatu ziren diru publikoarekin eta sektore publikoaren parte hartzearekin. Ondoren saldu egin dira. Ez ote zegoen beste aukerarik, da galdera. Eta guk uste dugu baietz. Lehen esan dugu, espazio ekonomiko txikia gara mundu globalean. Eta gure baliabide humano eta monetarioak beti izango dira txikiak, baina konbentzituta gaude, bazeudela beste aterabide batzuk eta bazeudela beste modu batzuk sektore publikoak halako enpresa traktoretan posizionamentu bat mantentzeko. Aukerak izan ditugula eta galdu egin ditugula. Galdu egin ditugula sektore edo ekosistema teknologiko indartsu bat izateko halako kontestu hain berezian. Eta gaur, egun, daukagula sektore teknologiko bat, aula eta ez daukagula herri estrategia digital bat halako transformazio teknologiko baten atarian. Momentu honetan, bukatzen ari da, esan daiteke, euskal sektore teknologikoaren restrukturazio moduko bat. Eta bi enpresa traktore hauek, non sektore publikoa posizionamentu indartsu bat izan duen, ja ez daude, edo atzerriko kapitalaren eskutan daude, ez daukagu erabakimenik halako enpresetan, eta izan dira gure sektore teknologikoaren artikulatzaileak izan diren enpresak, baina hortaz gain, beste hainbat enpresa txiki ertain kompetitiboak izan diren sektore teknologikoan saldu dira azkenen urteetan atzerriko kapitalari. Eta guzti horren ondoren, badago orain, eta gertatzen ari da, edo operatzen ari da, saiakera bat sektore teknologikoa, euskal sektore teknologikoa berrosatzeko edo berkonposatzeko. Baina esango genuke ez dela batere ondo egiten ari, eta etorkizuneko aukerak ere baldintzatzen ari garela. Eta zehazki, sare klientelarrez baliatuta egiten ari dela rekonposizio saiakera hori, eta nahiko modu traketxean. Eta horrek ondorio importanteak dauzkala. Tartean, ez dugula talentua, probesten ez dela talentua urgaineratzen, eta bigarren, ez dela hori modua, benetan ekosistema teknologiko dinamiko bat osatzeko etorkizunari begira. Eta jo dezagun, bigarren sektore estrategiko batera, eta hori energetikoa da. O empuje direccional, o neutralidad teknologika. Baina bi kontzeptu horiek antagonikoa dira. Hau da, neutraltasun teknologikoaren alde egiten bada transizio energetikoaren testu inguruntan, esaten ari dena da, merkatuak baietz, merkatuak badakiela sektore egokiak hautatzen, epel luzerako autu egokiak egiten, gai dela horretarako. Eta gai dela teknologiarik onenak hautatzeko, gai dela norabide zuzenak planteatzeko, gai dela bere kabuz erregulatzeko. Hori da neutraltasun teknologikoaren planteamentua. Eta beste planteamentuak esaten duena da, ezetz. Merkatua sistema imperfektua dela rekursoak asignatzeko orduan. Eta bizi dugun krisi klimatikoaren testu inguruan, eta gertatzen ari den transizio energetikoaren testu inguruan, zeinak
dena baldintzatukuren, baita ere gure ekonomiaren garapena, beharrezkoa dela norabidea finkatzea. Eta sektoreak hautatzea, eta teknologia batzuen alde egitea beste batzuen aldean. Beraz, bi norabide horiek antagonikoak dira erabat. Beraz, neutraltasun teknologikoa planteatzen duena, eta ez da edozein, ze persona hau, Josu Jon Imaz, Repsoleko konseiari ordezkaria, itzal handiko persona da, eta lobigintzara dedikatzen da, eta politika ekonomiko eta industrialak herri honetan egiten diren edo egiten ez diren politika ekonomiko eta industrial baldintzatzeko bokazioz egiten du lobigintza hori, persona honek edo benetan uste du baietz, merkatuak gai dela, eta badela sistema kuasi perfecto bat errekursoak asignatzeko, edo bestela, zuzenean egiten ari dena da, bere interes korporatiba defendatu. Eta kasu honetan, industria fosilaren interes korporatiba defendatu, halako testu inguru hain berezi batean. Beraz, interbentzioa behar da, eta neutraltasun teknologikoak ez digu balio. Baina zer da interbentzioa? Zeri deritzogu interbentzioa. Eta berriro, el retorno a la política industrial delako lan hontan, ezaugarritzen da interbentzio hori zer den, edo interbentzio horri 3 ezaugarri egozten zaizkio. Lehena da, aktoreak koordinatu behar dituela politika industrial batek. Aktore publikoak pribatuekin eta aktore pribatuen berain arteko koordinazio bideak ere eskaini behar dituela politika industrial batek. Bigarrena da, planteatzen diren politika publikoen arteko koherentzia bat gorde behar duela. Askotan gertatzen da pakete ezberdin jartzen diela, politika industrialai lotutako hainbat plan sektorial eta hainbat politika garatzen dira, baina beraien artean falta da koherentzia bat emango diona politika industrial hori gaitasuna norabide bat trakzionatzeko. Beraz, koherentzia gorde behar du politika publikoen artean, eta hirugarrenik ezarri behar ditu kriterioak sektoreak hautatzeko. Establecimiento de criterios para seleccionar sectores con propósito. Igual ez da ikusiko, baina lan hortan, publikoa da, eta interneten dago lan hori, taula baten 3 ezaugarri hauek eta motivazioa, politika industrialak izan beharreko motivazioa aintzat hartuta, bereizten da zer den industria politika aktibo bat, eskuineko zutabea litzateke hori, zer den hala deitu ezin dakiokeen industria politika bat, ezkerreko zutabea litzateke hori, eta zer den tartean edo erdibidean legokeen industria politika bat, hori erdiko zutabe hori. Esango genuke, herri hau 3. eskuineko zutabe hortan egon izan dela iraganean, eta industria politika proaktiboak bultzatu dituela, eta norabidea markatu duela, eta ehun industrial hau eraldatzeko eta norabide jakimaten eraldatzeko gaitasuna izan duela, eta azkenengo urte luzetan, labaindu garela lehen zutaberantz. Eta egun, gaudela gutxi asko lehen eta bigarren sektoren arteko erdibide hortan. Gehiago eta gehiagotan lehen zutabean, bigarrenean baino. No existe una política industrial merecedora de ese nombre. Estamos perdiendo peso industrial, arraigo y empresas tractoras en sectores estratégicos. No existe una visión de futuro y no hay liderazgo para llevar a cabo una política industrial activa. Vienen grandes cambios motivados por la transición energética, la digitalización y cambios en la estructura demográfica y nos encontramos en una situación de vulnerabilidad creciente. Y corremos el riesgo de la terciarización de la economía vasca y de perder más arraigo industrial en el futuro a manos de fondos de inversión extranjeros. Eta gutxi asko, 3 diskurso edo beriz daitezke Euskal Herrian politika ekonomikoari eta industria politikari dagokionez. Lehena litzateke argiki eta harrigarriki neoliberala. Harrigarriki diogu, lehen ikusi dugunez, halako diskursoak ja Europar mailan establishmentak berak ere kuestionatzen dituelako. Eta ez daudelako gehiegi baloratuak. Baina existitzen da diskurso hori, eta diskurso hori dago esplizitatua zedarriak informean. Eta hor esaten da que hay que competir vía costes laborales. Que la referencia en cuanto a fiscalidad es Madrid, Ayuso, que hace falta menor peso al sector público
y que el problema reside en que ha prevalecido el discurso de la igualdad social frente a la generación de riqueza. Hori da, dagoen diskurso bat. Eta esango dugu, bueno, zenbateraino da diskurso hori erdigunekoa, bueno, baina esango duguna da, herri hontako elite ekonomiko batek bere egiten duen diskurso bat badela harrigarriki oraindik orain. Badago bigarren diskurso bat, eta esaten du diskurso horrek, bueno, gutxi asko ondo doakigu, lehen eta bigarren zutabe arteko eremu hortan ez gaude hain gaizki, gora begiratu ordez, behera begiratu ezagun eta konparatu gaitezen Espainiako erregioekin, eta ez dugu behar aldaketan handirik, ez dugu behar bestelako sektore publiko baten bestelako bultzadarik. Eta badago hirugarren diskurso bat, eta da, ona egitera etorri garen hau. Hau da, ez da aukera bat, egiten ari garena egiten jarraitzea, eta behar dugu transitatu guk industria politika ekintzaile bezala izendatu dugun halako industria politika batera. Bueno, Peiok amaieran komentatu duena da hemen egiten ari dena, evidentemente ez da. Ez da, eta beste adibide bat jarriko dugu. Next Generation hor badirudi funts hauekin eta programa honekin guztiarekin Europan ere hausnarketa, proaktibitateen aldeko hausnarketa bat egin zela, planteatu zela pandemiaren ondorio jaurre egiteko, ondorio ekonomiko jaurre egiteko, estatuen partetik, diru publikoaren inbertsioa aktibatu behar zela, aurreko krisian bezala ez ziela moztu behar ekonomia bizirik mantentzen dituzten iturriak, gainera inbertsio horiek egin behar zirela norabide zehatz batzuetan, planifikazio minimo bat egon beharko zuela, hori hasiera baldin bada ere, bada zer, baina hori EAen nola jaso genuen, nola jaso zuen Jaurlaritza. Jaurlaritzaren erantzuna funts hauek iragarri zirenean eta lehenengo deialdiak egin zirenean oso esanguratsua izan da. Beraien erantzuna gogoratzen digu horrelako testak zeinean esaten dizute, zein den burura datorkizun lehenengo hitza entzuten duzunean hau. Hauek esan ziotenean, Europatik dirua etorriko da, eta hori inbertituko beharko da ekonomia suspertzeko. Eta zer izan zen burura etorri zitzaizken lehenengo elementuak? Alde batetik, kajoietan zer zeukaten, beste aldetik, multinazionalek kajoietan zer zeuzkaten, eta hirugarrenik, ze konsultoraren gana jotzen dugu, hau guztia pizkat antolatzeko. Hau da, lidergo estrategikoa eskatzen zaienean, daukaten planifikazioa gauzatzeko aukera ekonomikoa emoten zaionean, ez dakite erantzuten planifikazioa eta lidergoa bere praktikatik kanpo dagoelako. Eta esaten dugun moduan Next Generationen kudeaketa guztia, gero denborarekin gauza batzuk makillatu badituzte ere, hasierako erantzuna oso argigarria izan zen. Hirugarren aldiz, uste dut gaur Matsukato aipatzen dugula, eta ez dugu egiten munduko ekonomilari bakarra delako, gehien gustatzen zaiguna delako, edo irudimenik ez daukagulako. Matsukatu momentu honetan ematen du badela mainstream bihurtu den ekonomilari bat, horren froga da hemendik ere EAJak deitzen duela berarekin argazkiak egiteko. Baina guk honi jarrera horri deitu diogu Matsukatu cleaning o washing, Matsukatu washing, porque azken finean Matsukatu ekartzen duzu, argazkia egiten duzu berarekin, baina bere politikak zeintzu diren entzuten duzunan, edo norbaitek proposatzen duenean bere politikak eta proposamenak gauzatzea, Arantza Tapiak esaten dugu ez gara komunistak. Koherentzia hori eskatzen dugu. Eta Matsukatok besteak beste, estatuaren papera aitortzeaz gain eta bar luze bat, kezkatuta dago, konsultoria enpresek hartu duten boterearekin mendebaldeko gizartetan eta gu ez gara horren salbuespena. Batzuk, zuetako batzuk, edo konsultoretan lan egiten duzu, edo konsultoretan konsultoriekin harremanak dauzkazue, guk ez dugu esaten desagertu behar direnik inolaz ere, baina konsultorak dira konsultatzeko, baina eman da fenomeno bizioso bat zeinean
gaur egun politika publiko nagusiak industria arloan hemen eta toki askotan konsultorietatik antolatzen den. Eta gu pentsatzen dugu, eztabaida demokratikoak, eztabaida sozialak, eztabaidak eragileekin eman behar direla, askotan aipatzen dugun inteligentzia kolektibo hori aktibatu egin behar dugu, eta ezin dugu profesionalen sektore oso txiki baten gainean ustea gure etorkizuna eta gure politika ekonomikoan diseinatzeko ardura. Horregatik, proposatzen dugu gaur 6 ildo nagusietan antolatzen den politika publiko aktibo industriala gauzatzeko proposamen hau. Gero amaieran Peiok egingo du planteamendu espezifiko bat euskal enpresa ereduaren inguruan. Nik zertzela da gutxi batzurekin aurkeztuko dizkizuet zeintzu diren proposatzen dugun politika industrialaren ardatzak, dokumentua badaukazue eta hor sakontasun gehiagorekin jasota daukazue. Baina, hasiko gara aletzen 6 atal horiek. Lehenengoa da, enpresa ertain eta handiei egin behar zaizkion politika edo zuzendu behar zaizkion politika publikoak. Eta lehenengoz eta behin esan behar duguna politika industrial aktibo bat egiteko lehenengo urratsa badela politika industrial aktibo bat egin behar delaren onarpena. Eta hori, oraindik, nik uste dut gaurko aurkezpenean zehar behin eta berriro aipatu dugu, oraindik batzuk zalantzan jartzen dugu, baina guk ez daukagu inolako zalantzarik. Lidergo publikoa egon behar du politika industrial eraginkor bat egon dadin. Eta hor, gauzatu daitezke lanildo, azpi lanildo ezberdinak, baina abiapuntua da politikak berdinez seinatzea, politikak indartzea eta lidergo publikoaren paradigmapean politika horiek gauzatzea. Enpresa txiki eta enpresa hartain batzuek behar espezifikoak dauzkate, hor planteatzen duguna da eskualdeen papera indartzea, eskualde sareak eta orokorrean enpresa hauek dauzkaten zailtasunak, tamainagatik dauzkaten zailtasunak gainditzeko elkarlanerako tresnak sortzea, eta baita ere lanildo eta dinamika espezifikoak enpresa hauen kezkak eta beharrak erantzuteko, normalen enpresa hauetan ez daudelako, enpresa handietan dauden baliabideak. Hirugarrena, enpresa antolaketa hor, barruan sartuko genuke euskal enpresa ereduaren implementazioa. Baina beste gauza batzuk ere uste dugu egin behar dela enpresaren barruko antolaketan eraginkortasuna bilatzeko, baina baita ere barne demokrazia, barne parte hartzea eta barne konpromisoa areagatzeko. Ezin zaie eskatu langilei enpresan alde sakrifizioak egitea, langileek enpresa zerbait arrotz moduan ikusten badute, edo askotan enpresak gauza gogorrak edo murrizketak edo desantzeginak diren gauza batzuk inposatzen dizkionean. Uste dugu elkarrizketa egon behar dela enpresen barruan, bakoitzaren paperaren berdefinizioa eta orokorrean langilei dagokien paperaren bultzada handi bat. Laugarren atala da berrikuntza eta teknologia. Dudarik gabe, lehen aipatu dugu ikerkuntza eta garapenak daukan garrantzia. Ez soilik innovazio edo berrikuntza teknologikoa, ikerkuntza teknologikoa, baita ere berrikuntza soziala, berrikuntza ez teknologikoa, sektore horiek ere landu egin behar dira, eta gure bokazioa izan behar du lidergoa hartzea innovazioari eta berrikuntzari dagokionez, bestela gure bezalakoa den ekonomia industrialak ez du edukiko aukera aurrera ateratzeko epe ertain luzean. Laugarren elementua eta azken urteotan gertatzen ari diren fenomeno eta kasu askoren ondorioz, denok ezagutzen dituguna, batzuk aipatu ditugunak, lortu behar dugu gure enpresen errotzea eta atxekimendua eta erantzunkizuna lurraldearekiko handitzea. Enpresa eredu aldatzen, baina baita ere beste elementu batzuk, fijazio elementu batzuk, besteak beste parte hartze publikoa, langileen parte hartzea, ekosistemaren hobekuntza, enpresak lotuagoak izateko. Ze azken finean, buruan on, horren alde hartuko dira erabaki batzuk. Eta industria ematen du zerbait superhotza, superteknikoa, superzientifikoa dela, baina industrian giza faktoreak ere pisu handia dauka. Eta estatuek badakite bertako enpresak babestu eta errotu behar dute, eta askotan eragiteko gaitasuna eduki behar dute, hainbat erabakiak hartzerakoan, kontutan hartzen delako enpresak non kokatuta daukaten, non daukate kokatuta burua eta erabaki gunea. Eta azken erronka handia, deskarbonizazio prozesuari ekitea. Badakigu, industria dela EAen
isurketa guztien 55% erantzulea zuzena edo zeharka. Hori bada erronka bat, Europa poliki martxan jarri da norabide horretan, eta jakinda gure eredua industriala dela eta industriaren ekoizpenak beste sektore batzuk baino isurketak eta eragin handiagoa dauka negutegi efektua eta aldaketa klimatikoan, guk etxeko lan zorrotzak eta zehatzak jarri behar dizkiogu gure buruari, uztartzeko jardura ekonomikoa, jardura industriala eta deskarbonizazioak mahai gainean jartzen dizkigun exigentziak. Bueno, gaurko aurkezpenean helburua ez da esparru guzti hauek hemen dokumentua jasotzen dituen 6 eremu hauetan planteatzen diren interbentzio lerroen azalpen sakon bat egitea, hori dokumentuan jasota dago, eta uste dugu merezi duela patxadaz irakurri eta ondoren eztabaidatu ahal izatea, ez? Gehiago zen pixka kokapen bat egitea dokumentu horrek ze eduki dauzkan zuei azalduz. Eta orain, azkenengo atalean nahiko genuke pixka zentratu enpresa ereduan. Bai? Nola ulertzen dugun enpresa, ez? Edo nola konzeptualizatu dezakegun garai honek eskatzen duen enpresa, gure ustez garai honek eskatzen duen enpresa eredua, ez? Azteko eta behin, esan behar dugu, ez garela, ez lehenak, ez bakarrak alako ariketa bat egin dugunak Euskal Herrian azkenengo garaietan, eta uste dugu aipamena merezi duela, Arizmendiarreta Lagunak elkarteak 2014 inguruan egin zuen ariketak eta egin zuen esfortzuak. Bildu zituelarik, mintegi batzuetan, alderdi politikoak, sindikatuak eta patronalak eta hainbat enpresa halako ariketa bat egiteko. Modelo inklusibo eta parte hartzaile baten inguruko proposamenak aztertu eta eztabaidatzeko. Eta prozesu horiek izan zituzten emaitza batzuk eta zehazki 2018an Nafarroako Parlamentuan eta Eusko Legebiltzarrean onartu ziren legez besteko 2 proposamen, esango nuke gehiengo, hau batez. Beraz, ustez, badago konsensu politiko bat herri hontan, enpresa eredu parte hartzaile inklusibo, sozialki erantzukizunezko enpresa baten aldez. Beraz, aitorpen hori eginda, zergaitik uste dugun, hau dela momentua baita ere, enpresa eredu baten inguruko konzeptualizazioa edo enpresa eredu baten inguruko gogoeta egiteko, ez? Lehenik eta behin. Herri hontan badago, edo egon da impulso endogeno bat. Historikoki, egon da impulso endogeno bat. Enpresa sozialki erantzunkizunezko eta lurraldeari errotutako enpresa jarduera baten inguruan tradizio luzeko herria dago, ez? Eta horren segurazki espresio esanguratsuena mugimendu kooperatiboa da. Beraz, egon da bulkada bat lurraldean errotutako eta sozialki arduratsua den enpresa baten alde. Segurazki bulkada hori denborarekin apaldu eginda. Eta upada hori sumatzen da nahi baino ahulago, segurazki momentu honetan, ez? Baina, aur sentitzen bada edo apaldu bada ere, badakigu taupada hori bizirik dagoela. Eta ez gara soilikari mugimendu kooperatiboaz, baizik eta bestelako hainbat enpresen kasua ere badago, zalantzari gabe. Bigarrenik, badago korronte bat, iritzi korronte bat, enpresa interpelatzen duena. Eta esaten duena, adibidez, errentagarritasuna ezin daitekela izan enpresa baten jardun ona neurtzeko adieraze bakarra, ez dela aski balio ekonomikoa sortzearekin, enpresen funtzio soziala harago joan behar dela, iraunkortasunaren dimentsio ezberdinak ezin daitezkela modu isolatuan hartu, baizik elkarrekintzan ulertu behar direla, eta ulertu bakarrik ez ebaluatu ere hala egin behar direla elkarrekintzan. Gizarte antolamentu honek gutxineko ongizate moduak bermatu behar dituela, baina badagoela sabai ekologiko bat gainditu ezin dezakeguna, edota aberastasunaren banaketa jatorrian bertan ere egin behar dela, ez? Aberastasuna sortzen den unean bertan, ez? Eta ikusi ditzakegu, estamentu ofizialetatik datozen proposamenak, ez? Direla Nazio Batuen garapen jasangarrirako helburuak,
Europar Batzordearen iraunkortasun direktibak, zuzentarauak, eta bestelako proposamenak ere. Esan dezakegu, hori nahiko greenwashing izaten ari da hori ere, ikusten ari gara, segurazki halako ideiekin benetan bat egiten ez dute jende asko, adibidez Nazio Batutako garapen jasangarriako helburuen txapa soinean. Segurazki bai, izaten ari da, baina uste dugu dagoen korronte honek eta estamentu ofizialetatik datorren interpelazio hau, aukera bezala baliatu dezakegula Euskal Herrian, lehendik datorren bulkada hori, enpresa eredu propio baten aldeko bulkada hori 21. mendera ekartzeko. Nolabait nahastu dezakegula, dagoen iritzi korronte hori, dagoen interpelazio hori, momentu historiko hontan, oso lotua industriak eta oro har ekonomiak garaiko erronka sozialei aurre egiteko izan beharreko da, hartu beharreko norabidearekin, iritzi korronte hori nahastu dezakegula nolabait Euskal Herrian propio zaigun bulkada horrekin, enpresa eredu propio baten aldeko bulkadarekin, hain justu bulkada hori bizkortzeko eta enpresa eredu horren inguruko gogoeta eta ikuspegia eta bizioa 21. mendera ekartzeko. Hirugarrenik, uste dugu ez dagoela edo enpresa eredu honek existitzen den eta Euskal Herrian operatzen duen enpresa eredu honek ez daukala behar besteko proyección sozialik. Creemos que este modelo de empresa, que nosotros y nosotras llamamos modelo vasco empresa o hemos llamado modelo vasco empresa y que opera en este país, no tiene la suficiente proyección social ni el suficiente reconocimiento y apoyo por parte de las instituciones públicas. El discurso empresarial hegemónico no es el único discurso empresarial que existe en este país. Creemos que hay un vasto tejido empresarial que no se siente identificado con muchas de las ideas que se difunden por parte de las grandes organizaciones empresariales o los responsables de las multinacionales, muy alineadas con una determinada ideología y que tratan de influir en las políticas públicas de forma que no les corresponde en muchas ocasiones. Y creemos que sería muy beneficioso que el modelo vasco de empresa, aquel que ha sido aceptado en foros institucionales como el Parlamento de Nafarroa y el Parlamento de las tres provincias, tuviera un mayor amparo y empuje también por parte de las instituciones públicas. Nola, ¿cómo? Pues, por ejemplo, fomentando la creación de una asociación o similar para que la implantación de este modelo en las empresas adquiera una referencialidad colectiva, se nutra de la transmisión de experiencias y conocimientos y pueda valerse de instrumentos de apoyo y ayuda. Mediante propuestas de modificación de normativa fiscal para la toma de participaciones por parte de los trabajadores, revisión de tipos impositivos, en su caso, etcétera, mediante modificaciones en la legislación que favorezcan estas iniciativas o mediante impulsos financieros dotando partidas para financiar este tipo de operaciones. Adibidez. Eta laugarren, uste dugulako halako enpresa baten aldeko apustua egitea badela ere modu bat enpresa demokratizatzeko, enpresaren bizitza demokratizatzeko, lan harremanak demokratizatzeko eta gure ehun produktiboan gertatzen ari den kanpoko kapitalaren gehiegizko sarrera eta zehazki inbertsio funtsen sarreraren aurrean gure ehun produktiboa ere babesteko eta blindatzeko beste estrategia batzuen artean, hau ere izan daitekeela estrategia on bat. Hiru ezaugarri edo emango genizkioke euskal enpresa eredua ditu dugun enpresa honi. Lehena litzateke gobernantza eredu ireki eta garden bat. Asko hitz egiten da eta luze hitz egiten da enpresetan kudeaketa eredu eraginkorretaz, eta zehazki hori plantatzen denean bi aspektu edo jorratzen dira. Ez bata aspektu teknikoa edo materiala, eta hau esango nuke enpresa guztien eskura dagoela, eta praktikatzen direla prozedurak, egitura organizatiboetan aldaketak, informazio teknologiak eta bar. Eta gero badago beste aspektu bat, eta dira aspektu intangibleak. Eta hor sartzen da personen konpromisoa, sartzen da erantzunkidetasuna, sartzen dira balioak, enpresa proiektuak partekatzea, eta bar, ez? Eta bigarren aspektu honen inguruan, momentu hontan,
jende asko ari da gogotatzen eta jende asko ari da aldaketak egin nahian enpresetan, nolabait enpresen inguruko ikuspegi kolektibo, enpresa barruan, enpresarekiko ikuspegi kolektibo hori indartzeko. Baina bigarren aspektua ondo bideratzeko, uste dugu ezinbestekoa dela, esfortzu ez gain, langilei onurak ere eskaintzea. Hau da, langileek esfortzuak egingo baituzte enpresa egitasmoaren alde, egiten duten esfortzu horren onurak ere jaso behar dituztelaz. Eta hori, gertatu behar da, enpresaren irabazien banaketari dagokionez, zein erabakietan parte hartzeko bideak errealki martxan jarriz. Beraz, gakoa da parte hartze hori nola emango den definitzea. Eta beraz, baldin bagoaz definitzera eredu inklusibo eta parte hartzaile oso bat, hor inkorporatu beharko litzateke kapital lana harremana, erabakiak hartzeko prozedurak irizpide demokratikoen bidez definitu beharko litzateke, eta personak erdigunean jarri eta ahaldundu eta erakunde eredu parte hartzaile eta gardenak definitu beharko litzateke. Eta zentzu horretan, langileen parte hartzea bilatu beharko litzateke 3 esparrutan, kudeaketan, irabazien banaketan eta baita enpresaren jabetzan ere. Bigarren litzateke, bigarren ezaugarria personekin konprometitutako enpresa izatea. Halako eredu inklusibo bat garatzeko oinarrizko baldintza da, halako eredu inklusibo bat oinarrizko baldintza da kudeaketa aurreratuko eredu bat sortzeko. Lan harreman egokia garatzeko eta baita, eta garai hontan entzuten den absentismoa doitzeko edota flexibilidade funtzionala beste konzeptu bat asko erabiltzen dena, hori ere posible egiteko beharrezkoa da edo aurre baldintza izango litzateke halako eredu inklusibo batean oinarritutako kudeaketa eredu bat. Eta badakigu ez dela erreza, hau da, ez gaude baldintza kultural honenetan halako egitasmoak edo halako planteamentuak egiteko. Ez enpresaren bueltan eta ez gizartearen antolaketaren edozein esparrutan. Jendea ez dago parte hartzera emana. Eta halako enpresa eredu batek eskatzen du erantzukizun partekatua. Eskatzen du zentzu kolektiboa eraikitzea eta jaso eta ematea. Eta gizarte hauek ez daude hortara emanak edo ez daude baldintza kultural honenak zentzu horretan. Lehenago esan dugu diagnostikoan antzematen dela badagoela izan dugun kultura industrialaren galera bat, gizartean. Eta badakigu, eta ikusten ari gara, enpresa industrial honetan eta lanpostu honetan eta lanbaldintza honetan dauden hainbat profesional pasatzen ari dela bestelako eremu batzuetara. Eta hor, arrazoi ezberdinak egon daitezke, baina horietako bat bada baldintza kulturalak ez direla behar besteko onak eta benetan jendea ez dagoela parte hartzera emana. Baina personak erdigunean jarri behar direla esatea, gaur egun ezer gutxi esatea da, ze hori mantra bada asko eta gehiegitan erabiltzen dena. Eta horrek esan nahi du gobernantzaren dimentsio ezberdinetan adierazi behar dela hori eta baita personekiko ardura desberdinetan ere. Adibidez, hemen aipatzen diren gaietan. Hau da, gardentasuna, aberastasunaren banaketa, parte hartze demokratikoa eta personen zaintza baldin badago, orduantxe ematen dira baldintzak enpresa proiektu kolektibo gisa ulertzeko. Eta beraz, enpresak personekin konprometitu behar badira, personak erdigunean jarri behar badira, aspektu hauei ere garrantzia eta eman behar zai eta hirugarren ezaugarria litzateke, erronka sozialekin eta herri erronkekin konprometitutako enpresa bat izatea. Eta lehen erronka edo lehen erronka soziala litzateke enpresaren iraunkortasun ekonomikoa bermatzea. Hau da, epe motzeko mozkinen bilaketaren gainetik, epe luzeko enpresa egitasmoa lehenestea. Eta enpresaren beraz iraunkortasun ekonomikoa lehenestea. Ekonomia aurreratu batek behar du lurraldean errotutako ehun produktibo bat, eta horrek eskatzen ditu ezagutza eta teknologia, baina baita ere langileek enpresetan erantzukizunak hartzea. Eta uste dugu
hau badela bide bat enpresa demokratizatzeko, edo izan daitekeela bide bat enpresa demokratizatzeko, eta badela aukera bat, edo izan daitekeela aukera bat, baita ere, Euskal Herriak eredu sozial eta ekonomiko berdinzale eta iraunkor bat sortzeko egin beharreko eraldaketarako ere. Eta egin beharreko eraldaketa hortan badira gai hauek, badira beste batzuk, baina hauek nabarmen agertzen dira enpresek herri erronkekin eta erronka sozialekin hartu beharreko konpromisoen artean. Uste dugu euskal komunitatearen balioetan oraindik badagoela elkarlanerako, lan partekaturako eta erantzunkidetasunerako joerak badaudela. Eta enpresa eredu honek bide bat ere egiteko duela, edo gutxienez gure esperantzak horretara eramaten gaitu, ez? Noski horretarako apustu bat egin behar dalako enpresa eredu baten alde. Esan dugun bezala, uste dugulako enpresa eredunek ez daukala behar duen proiektzio soziala eta ez daukala instituzio publikoen partetik behar den bultzada ere. Bueno, hauxe da dokumentu honetan aurkituko duzuena, gutxi gora bera. Aztertu, irakurri, gustu handiz jasoko dugu zuen feedbacka. Dokumentu bizia izango da eta hurrengo aste, hilabete eta segurazki urteetan eztabaida hau erdigunean egongo da. Norabide ezberdinak daude disputan eta herri honek ere gogoeta handi bat egin behar du hartu beharreko edo garatu beharreko industria politikaren inguruan eta lehen aipatu dugun bezala, burujabetza estrategikoaren ikuspegi hortatik, zehazki gure burujabetza industrialaren ikuspegitik jorratu beharreko estrategien eta politiken inguruan. Beraz, gustu handiz jasoko ditugu zuen iritziak eta feedbackak, eta gogoz gelditzen gara zuen ikuspegiak jasotzeko. Besterik gabe, mila esker gaur hona etortzearren, plazerra izan da, eta orain izango dugu demoratxo bat iritziak elkarturgatzeko. Mila esker. Gero arte. Bai.